Kaixo ikasleo, gogoratu debatzen lehenengo mailan gaudela, lehenengo unitatean. Gauza orok du bere neurria. Hemen, bigarren osaiaren teoria guztia duzue, bideo honetan salduko dana da bigarren adierazlea. Zatikekin eta unekoekin zatiak, igoerak eta berapenak. Gure helburua izango da, zatikekin naiz unekoekin emandako kopuru baten zatiak kalkulatzea, eta igoerak eta berapenak kalkulatzen ikastea. Bai zatikekin eta bai eunekokin egindako zatiak eta baita igoera eta berapenetan, beti egingo dana da biderketa bat. Beti, biderketa bat. Eta biderketa hori izango da, hasierako kantitatearen eta ematen diguten zatiki edo eunekoaren artekoa. Adibidez, zatien kasuan. 80 bibostena kalkulatzeko eskatzen badigute, biderketa bat egin beharko da. Biderketa hori izango da, 80 eta bibosten. Bider bibosten. Beste honetan, 75 euneko mabiak kalkulatzeko eskatzen digute, eta gure biderketa izango da, hasierako kantitatea, 75 bider ematen diguten euneko mabi. Biderketa hori egin beharko da. Horretarako oso garrantzitsua da, aurreko sagaian ikasitako laugarren adierazlea argi izatea. Adierazle honetan, aipatzen zena da, zatikien eunekoen eta martarren erlazioa. Hau da, 80 bibostenak kalkulatzerako unean, bibostena jartzea, 0,4 jartzea edo euneko 40 jartzea, baliokidea da. Eta beste honetan euneko 2 jartzea, edo 0,2 jartzea, bardina da. Hemen esan dugu biderketa bat inbar dela, 80 bider bibosten, hemen dago. Bibosten erabilgarrean, nik erabili dut 0,4. 80 bider 0,4, 3,6. Eta hau izango da, gure maitza hau izango da, 80 bibostena. Kasu honetan, 75 euneko mabiak kalkulatzeko eskatzen digute, guk egindako biderketa izango da, 75 bider 0,2. Barri ere, 0,2 edo euneko mabi jartzea, berdina da. Emaitza, 41,4. Igoerak. Igoeretan argi eduki behar dugu zer dan beza. Normalean, gaian zehar fakturak eta aurrekontuak landuko dira, eta bez kontzeptua sartuko da bi hauetan. Beza zer da, balio erantzien zerga bat. Hau izango da, produktu baten balioari, euneko horreri, zergetan gehitu behar zaion kopurua. Hau da, beza da igoera bat. Botila horren prezio 1,40 eurokoa bada, honi gehitu behar diogu bezaren portzentai bat. Bezaren kantitate bat. Ez dugu orainduko 1,40, gehiago orainduko. Hau kalkulatzeko bi bide daude. A bidea eta B bidea. A bidea pur bat luzeagoa da, baina zehazki euneko 7 hori bezaren prezio edo kantitate hori kalkulatzen da, bestean ez. Guazen lehenengora. Hemen egingo duguna da, lehenengo beza zenbatan kalkulatuko dugu, gehituko diogu hasierako kantitateari, eta gero piribildu ingo da. Hemen, 1,40 euroren euneko 7 kalkulatuko dugu, gogoratu euneko 7 jartzea, edo 0,07 jartzea bardina dela, ondorioz guk egindako biderketa izango da 1,40 bider 0,07. Horrek emoten dago 0,098 euro. Hasierako preziore gehituko diogu, hau beza baino ez dalako, eta emango dago 1,098. Hau bidibiluta, txamponitzekin asentimoa dalako, 1,40 izango. Zenbat ordainduko dugu guk ur botila hori erostean, 1,50. Eta 1,50 horren baitan, 0,098 besari esker izango dire, eta 1,40 euroak botilari esker. Bigarren bidean, kalkulatzen duguna da, hasieratik zenbat ordainduko dugun eunekotan. Guk badakigu gure ur botila euneko una dela, eta zergen bitartez euneko 7 gehitu behar diogula. Ondorio zenbat ordainduko dugu euneko 107. Gu badakigu euneko 107 edo 1,07 jartzea bardina dela. Horren ondorioz egin behar dugun biderketa da hasierako kantitatea 1,40 bider 1,07. Eta zuzenean emango dago 1,4 biribilduta 1,40. Berapenetan, berdin, baina kasunetan ulertu behar dena da berapena dela jaitxera bat, prezioaren jaitxera bat. Guk ez dugu euneko una ordainduko, gitxea ordainduko dugu. Beste adibide bat, praka batzuen prezioa 45 eurokoa da, baina euneko 40ko deskontu aplikatu behar zaie.
barri hori, euneko berroia da 0,4 jartzea berdina da, eta bi bide. Bide honetan, kalkulatzen da zehazki berapen hori zenbatekoa dan, beste honetan ez, beste honetan zuzenen emaitza kalkulatzen da. Bueno, guazen hona. Gu badakigu euneko berroikoa dela deskontua, ondorioz egingo dugun biderketa izango da, 45, hasierako kantitatea, bider 0,4. Eta 0,4, euneko berroia darako. Eta moten dago, 18 euro da, ordainduko ez duguna, gure deskontua. Ondorioz kenketa bat inberda. Igoeran geketa indugu, berapenean kenketa. Hasierako prezioa, ken egiten diguten deskontua. Zenbat ordainduko dugu? 27 euro. Kasu honetan ez da biribildu behar. 27 euro. Beste honetan, zuzenean egiten da. Guk zenbat ordainduko dugu? Euneko una baino euneko berrogei itxio. Hau da, ordainduko dugu euneko 60. Ondorioz, gure biderketa izango da, 45 bider 0,6. Gogoratu, euneko 60 jartzea, edo 0,6 jartzea, bardina dela. Orduan, biderketa goitean, 27 euro emango dau, piribiluta dau. Bestaren bardina. Bien arteko diferentzia zein da, hemen zuzenean kalkulatzen dugula, eta hemen lehenengo berapena zenbatan kalkulatzen dugula, eta aurreko prezioari edo hasierako prezioari kendu. Eskerrik asko.